harrapatu egiten duten. Bai. Baio. Ametxe. Erromeian. Dotore gelditu, Urren urtean la Champions League aquí. Valentzikoak nahi dute, Meharregia da, Ja. Meharregia. Bilbotarra iruditu. Dale, da gusto. Buen Huerta, buen Huerta. Iaia harrapatu du Andria. Hankak dituzte burdinezkoak eta ez gomazkoak eta hori irritatu egiten dira. Somatzen atia. Callejeros viajeros. Meharregia.
Gustatzen dago? Aitatxo? Zer? Gustatzen dago, bera. Bai. Baina aurretik ikusiko jau. Eta aitatxo, gero goitik ezin dago ikusten. Orgoitik ez, arriskutsua da. Horra, zuzera. Mani argazkiak ateatzeko jo nintzen.